Gaur, jaunaren promesa betetzen da gure artean. Non nahi nire izenean bilduri zaudetela, han nago ni zuen erdian. Berarekin bat egiten dugun horretan, berak gurekin bat egiten duen moduan. Inoiz baino presenteago egiten da Jesus jauna Eukaristian. Suma dezagun, onar dezagun, ospa dezagun. Gaur gainera, badegu zerbait bereziki ospatuko duguna. Gure herriko neskamutil talde batek lehenengo jaunartze egingo du. Otoitz egin dezagun haur hauen alde eta parte hartu dezagun alaitasunez. Hau da jaunak egindako eguna kantatuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Ongi etorriak denok, batez ere, Jule, Beñat, Paule, Iker eta Maili. Manex, Leire, Pablo, Nora eta Uxue. Ongi etorriak zuek batez ere gaur egun berezia dezue, baitere zenide eta gurasook. Gaur Jesus etorriko da zuen bihotzetara, eta hori ospatzen dugu gaur, zuen jaunartzea. Hasi gaitezen, beti egiten dugun bezala, posikan. Gure bataioa gogoratuz. Hemen zaudete, egun batean bataiatuak izan zinetelako, hortxe. Eta gaur, zuen gurasoen laguntzarekin, katekisten laguntzarekin, Eliza osoaren laguntzarekin, honea etorri zeate. Eukaristia jasotzera, Jesus zuen bihotzetan jasotzera. Hori gogoratuz, bataioa gogoratuz, hasiko dugu Eukaristia. Gure bataio egunean bat egin genuen era berezian Kristo piztuarekin eta berak bildu gaitu gaur bere mailan. Geure bataioa oroituz, bat egin dezagun orain jainkoarekin.
Kristorekiko edera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna guztion aita. Jainko algustidunak garbi gaitzala bekatutik eta Eukaristia honen bidez bere erreinuko mailan jartzeko gai egin gaitzala. Amen. Aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan jaunari, eta bakea, lurrean gizonari, eta bakea, lurrean gizonari. Zeruan, aintza zeruan, jaunari, eta bakea, lurrean gizonari, eta bakea, lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz. Jainko algustidun beti erekoa, burutu ezazu gugan beti Pasko sakramentua, bataioaren bidez bizi berritu dituzunak, zure laguntza eta babesari esker fruitu ugari eman dezaten, eta egizu betiko biziaren zorionera hel daitezela, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan. Eta orain gure bihotzak prestatzen ditugu jainkoaren hitza entzuteko, abestuz egiten dugu. Denok. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezana. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezana. Eta eserita orain adi entzungo dugu jainkoaren hitza. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días, llegado Pablo a Jerusalén, trataba de juntarse con los discípulos, pero todos le tenían miedo.
porque no se fiaban de que fuera realmente discípulo. Entonces Bernabé se lo presentó a los apóstoles. Saulo les contó cómo había visto al Señor en el camino, lo que le había dicho y cómo en Damasco había predicado públicamente el nombre de Jesús. Saulo se quedó con ellos y se movía libremente en Jerusalén, predicando públicamente el nombre del Señor. Hablaba y discutía también con los judíos de lengua griega, que se propusieron suprimirlo. Al enterarse los hermanos, lo bajaron a Cesarea y lo enviaron a Tarso. La Iglesia gozaba de paz en toda Judea, Galilea y Samaria. Se iba construyendo y progresaba en la fidelidad al Señor y se multiplicaba, animada por el Espíritu Santo. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. San Juan apostolaren epistolatik. Enesemeok, ez dezagula hitzez eta osmaita egiaz eta egitez baizik. Horretan ezagutuko dugu egiaren gandik garela eta lasaituko ditugu gure bihotzak jainkoaren aurrean. Gure bihotzak errudun garela esaten badigu ere, gure bihotza baino handiagoa da jainkoa eta guztia dakiena. Zenide maiteok, bihotzak ez badigu esaten errudun garela, uste osoa dugu jainkoarengan, eta eskala guztia hartzen dugu jainkoaren gandik. Haren aginduak betetzen baitugu eta hari atzegin saiona egiten. Eta hau da haren agindua. Bere seme Jesu Kristoren izenean sinetz dezagula eta elkar maita. Berak agindu zigun bezala. Haren aginduak betetzen dituena jainkoarekin dago eta jainkoarekin. Honegatik ezagutzen dugu gurekin dagoela, eman digun espiritutik. Jaunak esana?
zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien bere ikasleei, ni naiz egiazko mahatzondoa, eta nire aita da nekazaria. Nigan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du aitak, eta fruitu ematen duena garbitu eta kimatu, fruitu gehiago eman dezan. Zuek garbi zaudete dagoeneko. Nik adierazi dizuedan hitzari esker. Zaudete nigan, ni zuengan bezala. Haienak berez, mahatzondoan ez badago, fruiturik eman ezin duen bezala, zuek ere ez, nigan ez bazaudete. Ni naiz mahatzondoa eta zuek haienak. Norbait nigan badago, niarengan bezala ark fruitu asko emango du. Ni gabe ezin bai duzue ezer egin. Nigan ez dagoena kanpora botatzen dute, ebaki eta ihartzen den haiena bezala, gero bildu, zutara bota eta erre egiten dute. Nigan bazaudete eta nire hitzak zuengan badaude, eskatu nahi duzuena eta izango duzue. Honetan azaltzen da nire aitaren aintza. Zuek, nire ikasle izanik, fruitu asko ematean. Jaunak esana. Usue Nora, Pablo Leire Manes, Jule, Beñat, Paule, Iker eta Maili. Entzun dugu jain zuzen hitza, jainkoaren hitzak beti zerbait importantea esaten digu, eta gaur zuei bereziki esan dizkizuei hitz hauek, guztioi, baino bai bereziki zuei. Eta ikusten dezuenez, hemen ekarri dugu landaretxo hau. Badakizue zer den landare hau? Mahatzondoa, oso ondo, mahatzondoa da, landare hau. Eta evangelioan entzun dugu, ez? Zein da mahatzondoa? Jesu Kristo. Ni naiz mahatzondoa esan digu Jesusek. Eta gu zer gera? Haienak dira mahatzondoaretik ateratzen diren arramatxo hauek, bai? Eta gero arrama hauek, hostoak ateratzen zaizkie, orain baditu hosto batzuk, eta gero zer jaiotzen da hor? Mahatza, oso ondo, mahatza jaiotzen da, fruitua, fruitu ematen du landaretxo honek. Oraindik ez, ze landaretxo hau ondikan gaztea da. Eta landaretxo honek fruituak emateko, igual sartu beharko da beste tokin batean, bai? Eta gero emango ditu fruituak. Landare hau, mahatzondo hau, horrelakoa izan aurretikan, badakizuen olakoa izan zan. A ber, izan? Txiki. Txiki-txikila, alakoa, Hauxe, hasitxo bat, olako hasitxo bat, mahatzaren hasitxo bat, txiki-txikila, hau zaintzen dugu pixkatxo bat, gero sartzen dugu lurrean, eta ahazten da mahatzondoa. Beitu, zuek ere, orain dela urte batzuk, 9 urte, 8 urte dituzue, ez da? Txiki-txikila, jaio berria zinetenean, hemen bataioa jaso zenuten, bai? Askok, igual beste batzuk, beste tokin baten. Baina bataiatuak izan zineten, hasi txiki hori, hasi txiki hau, zuen hariman, zuen hariman jarri zan, zuen hariman hasitxo hori, jainkoaren hasitxo hori. Eta urte hauetan, hasitxo hori joan da, hasten,
indartzen, bai? Mahatzondoaren antzera, indartzen joan da. Eta orain hemen zaudete. Eta orain jaso behar dezue beste sakramentu bat. Eukaristia, ez da? Jesusen gorputza jaso behar dezue zuen bihotzean. Eta zer egingo du Jesusen gorputzak Eukaristiak zuen bihotzean? Beitu ba, mahatzondoari Jesusi lotuko zaituzte fuerteago. Eukaristiak egiten duna gure bizitzan, Jesusen gorputzak, gu haiena baldin bagea, Jesusek Eukaristiaren bitartez lotzen gaitu berari, fuerte. Bai? Eta zertarako? Berak ematen digun bizitza jasotzeko. Eta nundi jasotzen dugu guk bizitza? Beitu, landare honek, ikusten dugu landaretxoa hemen, baino, badago zerbait ez duguna ikusten, ez da? Zer da ez duguna ikusten landare honetan, mahatzondo honetan? A ber, esan. Mahatza. Bai, mahatza, ondikan ez dulako fruiturik eman, baino zer dago, beste zerbait hemen dagona ez dena ikusten. Raia. Sustraiak daude hemen, ez direnak ikusten. Eta hoiek, hasitxo txiki hoietatikan jundira hasten, eta gero atera da mahatzondoa. Baino sustraiak oso garrantzitsua dira, mahatzondo hau bizi izateko, ez? Beitu, ekarriko izuet beste landaretxo bat. Landare hau, hemen daukagun hau. Jarri dugu hemen, zuen bataio edo jaunartze egunerako. Landare hau polita da? Bai, ez da, oso polita da. Baina ze desberdintasun dago landare bi hauen artean? Ze desberdintasun dago, desberdintasun garrantzitsuna? Aber, nordakin. Bila lorea dauzkate, erramak, zer desberdintasun dago? Aber, zuk esan duzu, berari utziko diogu. Bat txikila dela eta bestia ez. Bueno, txikila eta bestea hundilagoa da, baina hor dago beste hundilagoa. Zer desberdintasun dago hor eta horren, hori hundilagoa da? Zer desberdintasun dago? Orain esan dugu. Hori landaria da eta hori zuaitza da. Landarea eta zuaitza da, baino beste desberdintasun hundilagoa dago. Bat loreak ala eta bestia ez. Bate lorea daukala eta besteak ez hori ere bai, baino beste diferentzia hundilagoa dago. Zer diferentzia hundilagoa dago? Batek adarra dazkala eta bestiak ez. Baino, ondikan ez dugu eman diferentzirik hundilenarekin, nik esango izuet? Nik esango izuet? Batek sustraiak dazka eta bestiak ez. Oso ondo. Hori da desberdintasunik handilena, beitu. Landare honek ez dauka sustrairikan, dago esponjatxo batean sartuta. Hauek sustraitik atereak izan dira, moztuak izan dira, bere sustraitikan. Eta hemen jarri izan dira. Eta jarri izan dira hemen 2 egunerako. Hauek ze gertatuko zaie, amendikan 2 egunera edo 3 egunera. Estropeatu ingo diela, eta gero bota egin beharko ditugu. Aldiz, hau ez, sustraia dituelako, eta Jesusek esaten digu, zuek alakoa zeate, ez alakoak, zuek sustraitua zaudete, eta beraz, Jesusi lotua baldin bagaude, eta sustraiei lotua baldin bagaude, gu ez gera hilko, gu betirako gea, eta fruitu emango dugu. Honek ez du fruiturikan ematen, hau polita da, egun baterako, baino ez du fruiturik emango, baina honek bai. Bueno ba, Eukaristiak hori egingo duzuen bizitzetan, hoixe eskatuko diogu gaur Jesusi, beitu, izan gaitezela, berak esaten dugun bezala, haienak, berari lotuta beti egon gaitezela, eta Eukaristiak hori egiten du. Egun hau ez dadila izan, egun bat edo 2 egun, bai, loretxo honen antzekoa, eta egun hau, zuek ospatzen dezuen egun hau, izan dadila, betirako, eta fruitu ugari eman ditzala, landare honen antzera esaten digu Jesusek, bai? Beitu, sustrai horiek, bataio egunetikan jundia zuen bizitzan eta zuen bihotzean hasten. Egia da guk orain ikusten zaituztegula oso ederrak eta oso politak, oso guapa eta guapo zaudete, baino gauza garrantzitsuena gaur da zuen bihotzean dagoena. Eta hori ez dugu ikusten, somatzen dugu. Zuen zorionean, Jesusen ganako zuen maitasunean,
hori da garrantzitsuena, ez dugu ikusten. Sustrai hauen antzera, hori ez da ikusten, baina zuen bihotzean dagoena da gaur garrantzitsuena. Jesusi diozuen maitasuna. Jesusekin bizitzeko daukazuen gogoa. Bere ikasle zintzo izateko daukazuen gogoa. Bai? Nahi dezue Jesusen ikasle izatea? Nahi dezue Jesus maitatzea? Nahi dezue Jesusekin beti bizi izatea? Nahi dezue Jesusekin beti lotuta egotea? Bera izan dadila gure bizitzaren sustraia eta eman dieztegula bere bizitza? Bai? Bueno, hori da garrantzitsuena gaur. Zuen bihotzean dagoena. Hori ez dugu ikusten, baina hor dago. Bai? Hemen landare honetan sustrai horiek hor daude, ez ditugu ikusten, baina hori da garrantzitsuna. Hau ikusten dugu, baina hau mosten baldin badut, nik ze gertatuko zaio? Hilko dela, ez? Sustraiak hor geldituko dira, baina hau hilko dela. Hori ez diezagula guri gertatu. Ez dezagula Jesusen ganako harreman hori moztu. Hemendik aurrera baizik eta lotu dezagula gehiago. Nola lotzen dugu? Eukaristiaren bitartez. Igandero, Eukaristian parte hartu, otoitze ginez, hor lotzen dugu, eta lotzen dugu gure bihotza Jesusi, bai? Bueno, hoxe eskatuko diogu gaur, zuentzat bereziki, bai? Eukaristiak Jesusen gana lotzen zaituzte betirako. Eta berak, emango du fruitu ugari zuen bizitzan. Hala izan dadila. Eta hain zutiturikan, aitortu dezagun gure sinismena. Sinisten dut jauna, sinisten dut. Sinisten dut hangoiko aita algustiduna zerulurren egilea, sinisten detaren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta oiratua izan zena, infernuetara jeitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainko aita algustidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handi biziak eta hilak epaitzera etorriko dena, sinisten dute Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten dut. Bidea, egia eta bizia den Kristori dei egin diezaiogun eta apaiz herri garenez aurkez diezaizkiogun munduaren beharrak. Kristo gaur jauna hartuko duten aurren bihotzak bere gana ditzan eta haien gogoak sendotu, zeruko ondasunak bilaritzaten. Jesusen jarraitzaile leial izanez, egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko du, betiren beti. Pidamos por todos los padres y familiares de estos niños que van a recibir la primera comunión, para que sean ejemplo de fe viva para sus hijos. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko du, betiren beti. Kristo keriotzat desegin duenak eta gaixotasun ororen sendagile denak. Haulez eta zori gaitzeko ez, erruki izan dezan eta mundutik gozea, gerra eta
gaitz oro urruntzen lagun diezagun. Egigun otoitz. Jauna zure maitasuna abestuko du betiren beti. Pidamos por todos nosotros, para que apoyados en la fuerza divina, hagamos de nuestra casa y entorno un hogar acogedor, sereno y alegre. Roguemos al Señor. Jauna zure maitasuna abestuko du betiren beti. Jainko jauna, Kristorekin bat egin gaituzu egiazko mahatzundoaren haienak bezala, entzun gure otoitzak eta emaiguzu zure Espiritu Santua elkar maitatu santutasun eta bakesko fruituak eman ditzagun. Zure seme Jesu Kristoren bitartez errege bizi baidak bilezkor eta intzatzu gizaldi eta gizaldietan. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hoi jainko, sakrifizio honetako harreman miragarriei esker zeure jainkotasun bakar eta gorenean parte izateko grazia ematen diguzu. Egizu sinesten dugun egia egintzetan aitor dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin gora bihotzak eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta ezkenia izan den aldi honetan. Pekatua eta heriotza ezeresturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea.
Horregaitik, poz-pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiak ere horregaitik dute beti zure aintzaren gorezpena kantatzen. Santu, santu, santua, nire guztien jauna. Santu, santu, santua, nire guztien jauna. Zerurrak berri, nazazeriz dira. Osana, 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 pekatua da, Osana, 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 Osana. Eta orain, Jesusi egingo diogu harrera, ogila eta ardoa bere gorputz eta odolean bihurtzen dira orain. Jesus dator onera aldarera, eta gero etorriko da gure bihotzetara. Orain, begiak itxirik isiltasunean, Jesusek azken afarian esandako hitzak entzunez, Jesusi harrera egiten diogu. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza,
Gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi ileskorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, gaur lehengoz Eukaristia hartuko duten gure haurtxo hauek. Zeure familiaren mailan ogi bizi emailea eta salbamenaren kaliza hartzera deitu dituzu. Egizu, hasten joan daitezela etengabe zurekiko adiskidetasunean eta Elizarekiko elkartasunean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur gogoan ditugu, bereziki, Teresita, Rosamari eta Keperin. Eta hildako gure zenide guztiak, da hil diren guztiak, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Hangoikoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan, zerama, santu izan zure izena, etorren izure reitua, egiten izure naia, zeruan bezala horrean ere, emain guztua, egurenako ogia, Atera gaitzatzu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Hangoikoaren Hangoikoaren
Eta orain, Jesus gure bihotzetan jasotzera prestatzen gea, batez ere zuek, gaur jaunartzea egin behar dezuenok, esan Jesusi, etorri nere bihotzera. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean zartzeko, baina ezazuiz bat eta sendatu. Hauna hartzeko, bakoitza bere tokian zutiturik geldi daitezen. Ondoren, dirubilketa egingo da. Para comulgar, permanecemos de pie sin movernos de nuestro lugar. A continuación se realizará la colecta. Kristoren gorputza, ez baino adibidez bideo dute eta beste batzuk baitare ikusten.
Orain, jaun hartzea egin duten aurrak eta hurrengo igandean egingo duten lagunduta, momentu honetarako prestatu duten eskerronezko salmoa bestuko dute. Bat egin dezagun denok, beraiekin Jainkoari eskerrak emanez. Bihotzean azaldu jauna,
Egin dezagun otoitz. Zaude beti jauna zeure herriarekin eta zerutar misterioak ezaguterazi dizkizuenei emaiezu beren izate zarra utzirik jainkozko bizi berriaren erara bizitzea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Gogoratu, datorren igandean ere, 10:00 eta 12:00 izango daitugula jaunartze ospakizunak. Orain bukaeran, elizatik ateratzea lehendabizi atzeko bankuetatik daudenak aterako dira. Elizatarian dauden bolondrezak gidatuko zaituzte. Distantzia mantendu eta ordena jarraitu mesedez. Pilaketarik sortu ez dadin, mila esker. Eta bedinkapen eman aurretik zorionak, zuei, gaur jaunartzea egin duzuen hoi, eguna ere hobetu du, disfrutatzeko, eguzkia atera da, disfrutatu dezagula denok. Zorion du baita eta eskerrak eman gurasoei, aitona monei, lagundu dezuelako haurtxo hauek hemen egoten, bataio egunetikan hor lagundu diezuelako, eta gaur honea ekarri dituzuelako, eta baita ere katekistei eta ospakizun hau posible egin duten guztiei, organistari eta kantoreei eta denoi, eskerrona eta eskerrik asko. Muchísimas gracias a todos, a vosotros, a los niños que han hecho la primera comunión, y felicidades, y muchísimas gracias a los padres, a los familiares, abuelos, que hacéis posible cada día que estos niños crezcan en su fe y que hoy estén aquí disfrutando de este día, de la primera comunión, y también a las catequistas que durante estos años últimos os han acompañado. Hay algunos que no han podido estar aquí, les damos las gracias también. Vamos a recibir ahora la bendición. Jainkoak orain bedeinkatzen gaitu, bere besarka ematen digu, eta bidaltzen gaitu, bizi izan dugun zoriona bestei ere zabaltzera. Jaso dezagun bedeinkapena eta gero bukatuko dugu harritokietako gure amatxori abestuz. Jauna zuekin bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean,